etorriak Saioa Telebistako magazinera. Eskerrik asko beste aldean egoteagatik. Abenduak 7 ditu gaur. Goazen albisteekin. Eta beti bezala, hasteko efemeride. Gaurko egunez, 1941 urtean, hegazkintza japoniarrak Estatu Batuen Pearl Harbor base militarrari egin zion eraso. Ekintza honek, Estatu Batuek Bigarren Mundu Gerran parte hartu izana eragin zuen. 1993an, Madrileko Madril-Barajas aeroportuan istripua izan zen, eta 93 hildako izan ziren. Hortik 5 urtera, 1998an, Armenian Spitakeko lurrikara izan zen. Hainbat hiri suntsitu geratu zirarik. Zifrek diotenez, 70.000 hildako eragin zituen. 2009an, Osakidetzak lehendabiziko sexu aldaketa ebakuntza egin zuen Gurutzetako ospitalean. Eta gaurko egunez 2010an, duela 12 urte, Julian Assange Wikileaks webguneren arduraduna Erasmo Batuan atxilotu zuten. Agenda kulturala. Larunbatean, abenduak 10ean, bertso afaria egingo dute Txanterako Euskaldunen biltokian. Ainara Ileregi, Josu Sanjurjo eta Idoia Granizo bertsolariekin. Eguerdiko ordu 2:30 izanen da, 15 euroko prezioan. Igandean, Ainbo, Amazionako gerriari aurrentzako filmaren emanaldia ginen da, Txanterako Euskaldunen biltokian, arratsaldeko 5:30. Bitartean, txokolatea eskainiko da ere. Igandean ere, Goxuan salsa taldearen kontzertua egingo da Zentral Antzokian, arratsaldeko 7:30. Eta orain, egunkarien azalak. Diario de Noticias egunkariak berazala irekitzen du Volkswagenek piezen hornidura bermatzen duen titularrarekin. Gainera, Alemaniako enpresak urrian eta azaroan ia 76.000 auto ekoiztu zituen, historiako zifrarik altuena. Era berean, Nafarroak trafikoa 5 urtean zehar gradualki bere gain hartuko duela aipatzen da. Argazki nagusiak, ordea, Labreteko pasabideko obrak ilustratzen du. Inoiz ez bukatzeko pasabidea izenburarekin. Diario de Navarrari dagokionez, duela urtebete Nafarroan izandako uholdeek 110 milioi konponketa eragin dituzte. Argazkian, Espainiako futbol selekzioaren porrota erakusten du. Marokoko Nafarroako komunitatearen ospakizunak aipatuz. Era berean, Brainain etorbideko bidegorriaren abantaila eta desabantailei buruz ere hitz egiten du egunkariak. Azkenik, Erresuma Batuko justiziak Juan Carlos Lehenengoari emandako immunitateari ere aipamena egiten zaio. Garak horrela titulatzen du bere portada. EH Bilduk hezkuntza itunean sistema propio baten aldeko bultzada ikusten du. Argazki nagusian, Idurre Eskisabelen izendapena agertzen da, euskalgintzaren idazkari nagusi gisa. Erakundaren 25. urtemuga ospatzeko, Durangon egin zen ekitaldian jaso zuen Eskisabelek euskalgintzaren idazkari nagusia izateko ardura. Lekukoa, Paul Bilbaoren eskutik hartuta. Era berean, Osakidetzako berraonarpenengatik egunero egiten diren protestei ere aipamena egiten dio egunkariak. Atzotik hasita, egunero bilduko dira zerbitzuburuak kargugabetutako karguak eta Osakidetzako zuzendaritzarekin irekitako krisian dimisioa eman dutenak berriz onartzeko. Berriak ere Idurre Eskisabelen izendapenarekin irekitzen du. Euskalgintzaren kontseilu berriak euskararentzako letra larriz idatzitako politikak aldarrikatu dituela. Idazkari berriaren hitzak ere ekarri ditu. Ezberdintasunen gainetik interes orokorra, euskararen bizi berritza eta begirada zabala azpimarratu dituela. Durangoko azoka, Maroko arren ospakizunak, Donostiako esikoen protestak edota Cristina Fernandezen espetxe zigorra dira beste hizketagaiak berrian. Azkenik, Euskal Herria Irratian bertso txapelketa dute hizpide nagusi. Lehenik, txapelketa nagusiko 3. eta 6. sariak sagrario alemanek emango ditularen berri eman dute. Eta bertan, txapelketa nagusian alegia, Joanes Ilarregi Nafarrak partu hartuko du. Bertsolaritzaren aro modernoan, txapelketa nagusiko final batean partu hartuko duen lehen nafarra izanen da,
1977an izan zen azkenekoz bertsolari nafar bat finalean. Orduan, bi izan ziren, Bautista Madariaga Arantzarra eta Mikel Arozena Lesagarra. Eta orain, eguraldia. Gaur zerua hodeitsu egon da, noizbehinka euri pixka bat egin dezake. Han hemenka bustiko du, baina gaur ere euri gutxi egingo du oro har. Barnealdeko txoko batzuetan behe-lainoa agertu da. Haizea aldakor eta suabe ibiliko da. Arratsaldean ipar-ekialdekoa nagusi, eta azken orduetan eki-hego-ekialdekoa. Kantauri isurialdeko temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, Mediterraneo izualdean berdintxo jarraituko dutelarik. Bihar, ostegunean, aroa, goibela eta bustea izango da. Goizaldean ateri egongo da, baina goiz hasieran zerua estali egingo da, eta hegoaldetik hasita euritara joko du, eta euria denera iritsiko da. Gauean, atertzeko joera hartuko du. Hegoaldeko haizea ibiliko da, hego-ekialdekoa nagusi. Indartu egingo da eta bolada gogor batzuk izango dira. Temperaturan gorabehera handirik ez edo gutxi jaitsiko da. Gaurkoan Pili Buldain dugu gurekin, Gaztelu plazako bizilaguna eta taldearen bozeramailea. Egunon, Pili? Egunon, Aritz. Eskerrik asko gurekin edo gure gonbidapena onartu izanagatik. Eskerrik asko zuei. Hasteko galdetu nahi dizun, esan bezala, udalak jai eredua errepikatzeko asmoa erakutsi du, Sanferminetako jai eredua Gaztelu plazan. Nola hartu duzue zuek bizilagun gisa erabaki hori? Guretzat sorpresa handia izan da, ze irailaren bukaeran, ikusirik Sanferminetan zer gertatu zen, egin genuen orako bilera bat Gaztelu plazako biztanle guztien artean. Eta horko ekarpenak zuzendu genizkion mailari eta baita ere kulturako zinegotziari, nahi zorotzen oren bere izenaz. Maria García Barberenari gure ekarpenak luzatu genizkien azalduz Sanferminetan, 2022ko Sanferminetan gertatu zena. Eta hor, azpimarratu genituen bi aspektu. Hau da, zarata eta zikinkeria. Orduan, Sanferminetako 2022ko Sanferminetan sortu zen zarata jasanezina izan zen. Guk badakigu Sanferminak zaratatsuak izaten direla eta baita ere alkoholaren jaia dela eta hori dena onartua geneukan edo onartua ez, baina bueno. Baina 2022an hori areagotu zen ikaragarri. Eta bihurtu zen jasanezina. Benetan, arratsalde osoa DJ-ak, dezibelio ikaragarriak nik ez dakizen bat izan ziren, baina etxeetan ezin genuen normaltasunean hitz egin adibidez. Dezibelio horiekin arratsalde osoa eta gau osoa, ze orain arte izaten zen gaueko kontzertua. 12:00tik goizeko ordu 2:00etara. Baina aurten izan da arratsalde osoa eta goizeko ordu 2:00 arte. Orduan, ja momentu bat irizena hori eta 8 egun edo 10 egun, ez dakit zenbat izan ziren, ze gainera egun bat lehenago hasi ziren. Orduan, hori dena hor bizi garenontzat jasanezina da. Bestaldetik dago zikinkeria. Noski, jarri zituzten 10 taberna. Jarri zituzten 10 taberna, lehen 14 taberna dauden lekuan. 14 taberna ditute gainera, barroko taberna eta terraza. Terrazak bihurtzen dira, ez dakizu non bukatzen diren. Non bukatzen den terraza bat, non hasten den bestea, eta hori ez dago inongo kontrolarik. Eta orduan, noski, hor gehi 10 jarrita, ze gertatu zen. Nolabait,
kalea publikoa da, guztiona da, baina alkateak pribatizatu zuen, ezta? Bai, jai horietarako beti privatizatzen da, baina konkretuki aurtengoa izan da, ezin ginen pasatu. Niri gertatu zitzaidan, arratsalde batean, Gaztelu plaza gurutzatu nahi, autobusetara joateko, eta ezin nuen gurutzatu. Maletarekin ezin nintzen pasatu. Eta jende asko komentatzen zuen, lanera joateko zituen arazoak, hori benetan, hor biziganak da, hor lan egiten dutenezat larria izan zen. Gero gainera, 10 taberna horiek jarri, gehi izan duguna, 14 daudenak, gehi 54 inguruko kaleetan. Hau da, estafetan eta San Nikolasen batez ere. Baina inguru horiekin, esan dut, 54. Orduan, behar da alkohol gehiago. Baina gainera denotakigu, alkoholaren gainean, mozkorkeria datorrela. Eta mozkorkeriak egoera desatziginak eta zikinkeria areagotzen duela. Bestalde, taberna hori jarri zituzten, baina ez zuten kondutan izan zenbat komuna behar ziren. Orduan, jarri zituzten komunak eskasak ziren, ez zen iristen. Orduan, pentsatuko duzu gure portalak zertan bihurtu ziren, ezta? Hori hor bizi garenak dakigu. Eta uste dut eskubidea dugula gure etxeetan hori ez gertatzea eskatzeko. Hori izango duke pizka bat azpimarratuz. Makrobotia txarra, dizibilioak ibatu dituzu, DJ-a, bilera horretan zen izan zen alkatearen eta kultura zinegotziaren feedbacka? Nola, zer erantzun zuten, zen izan zen? Guk sentitu genuen entzun zigutela. Alde batetik entzun ziguten, baina noski beraiek hitz egiten zuten arrakastaz. Eta esan ziguten, 300.000 persona pasatu ziren, ibili zirela Gaztelu plazan, DJ-aren musika hortaz disfrutatuz. Claro, lehendik beste urteetan 80.000 izaten omen ziren. Eta 80.000-tik 300.000-ra pasatu ziren eta haiek oso pozik zeuden. Baina guk, noski, hori ezin da arrakastatzat jo, bakarrik pertsona kopurua kontutan izan da. Beste guztia non uzten dugu. Gero gainera, tabernoietako batek izan zituen ere olako multak edo sanitatearekin ez zuela kumplitzen ez dakize, benetan izan zen, nik uste dut erabaki hori hartu zutela, esan zuten gainera, hortik labritetik eramatea, hor sortzen zelako botilloia edo botiltzarra, ez dakit nola deitzen diogun. Bastatu zuten Gaztelu plazara eta bihurtu zen botiltzarra erraldoia. Eta hori, orain, nik espero dut ohartuko direla. Bai esan zigutela, pentsatu behar zela eta hori. Orduan, baina benetan, haien ustez, arrakasta izan zen. Eta guretzat, hori entzutea izan zen, decepcionantea. Nik esan. Udalak arrakasta izan zela aipatu zuen, ordea bizilagunek eta posizioak horren kontra agertu zarete. Hala ere, udalak jai eredu hori errepikatzeko asmoa du. Zein da zuen pentsamendua hau guztia ikusi ondoren? Bai, hau guztia ikusi ondoren berriro egunkarian hori atera zen, uste dut azaroaren 21-ean, izan zutela bezperan edo San Ferminetako mahaia bildu zela udaletxean, eta hitz egin zutela berriro aukera horretaz. Ez zuten aurrera emango zutela uste dut garbi esan, baina aukera hori mahai gainean jarri zen. Gu ikaratu ginen, noski, ikaratua gaude. Ikaratu ginen eta esan genuen nola da posible. Berriro eskatu genuen haiekin elkarrizketa bat. Eta onartu ziguten, hori eta abenduaren batean, justo plenoaren aurretik, hitz egin genuen Fernando Sesmarekin hitz egin nuen. Berriro ere, hori, ulertzen zuen, bera bada auzokidea gainera, hor Aldezarrean bizi dena, eta esaten zuen, haiek ez zutela esan aurrera eman behar zenik, baizik aztertu behar zutela. Eta, espero dugu, gu biztanle guztiak, gehi oposizio guztiak kontra egonda, pentsatuko dutela eta bilatuko dutela beste modu bat jaia ongi eramateko. Ze gainera, guk garbi utzi genien,
Osea, aurreko urteetan, Gaztelu plaza bazela, adineko jendea, umeak, jaian zebilen jendea, eta elkartzeko lekua. Eta pixka bat, hori, bazen, alde zarretik, kale horietatik pixka bat, ateratzen zen giro hortatik, eta batez ere, esan dudana, aurrak, familiak, eta horako jendea, disfruta. Eta aktibitate bat ere bai, baina noski megafoniari gabe, eta jende kopuru hori gabe. Ez dago prestatua. Orduan, 80.000-tik 300.000 personetara pasatzea beste inongo aldaketarik egin gabe, baizik tabernak jarrita, ez dakit, nik uste dut pentsatuko dutela, espero dugu pentsatuko dutela. Esan duzun moduan udalak predisposizioa erakutsi duzuekin hitz egiteko, eta hori ez da gauza gutxi galdetu nahi nizun ere, eta jakin badakit ez dela zuen zeregina, baina zein izan daiteke egoera honi irtenbide ateratzeko aukera edo? Nik uste dut elkarrizketa dela lehenengoa, eta jarraituko dugu horren bidea. Baina, behartzen bagaituzte, ez dakigu, hortaz ere hitz egin genuen, beste zerbait ere egingo dugu. Baina, utzi dezagun oraingoz elkarrizketa beren bidez bideratzea. Eta Sanferminietako problematika hau alde batera pixkat utziz, egunkarietan agertu da azkenaldi honetan alde zaharrean zarata problemak edo arazoak izaten ari direla. Zer esango zenukete honetaz? Benetan, urteak dira alde zaharrean bizi edo Convivir en lo Viejo taldeak arazo ikusten hasia zela, eta udaletxearekin hitz egiten, legislatura honetan, aurrekoan, denekin, eta konturatu ginen, alde zaharra tabernaz bete zela. Eta horrek, zer ondorio dakaren, Sanferminietako bezalaxe, alkoholaren gainean, mozkorkeriaren ondorioz, kaleak, nola gelditzen diren gauean, argazki asko bidali ditugu udaletxera, ikusteko beraiek gertatzen dena. Baina ez dute oraingoz interesarik adierazi. Baina, noski, iritsi da momentu bat, ostegun gauetan, ostiral gauetan, eta larunbat gauetan, alde zaharrean ezin da lorik egin, baldin eta ez baduzu gela bat, patio batetara. Benetan, eta jendeak pentsatuko du, hori, larritzen ari nahiz da, baina errealitatea hori da. Eta hor bizi garenak oso ongi dakigu. Orduan, gainera, gaua pasatzen dugu, aldugun moduan. Baina, gero iristen da goizeko 7, eta goizeko 7 zer gertatzen da. Haste dela makina. Makina zaratatsu horiek. Eta makina zaratatsu horiek ibiltzen dira gure etxe azpietan ordu terdi, bueltaka. Ura presioan, bestea. Hori egunero. Eta asteburuetan areagotzen da arazo hori, noski. Hori bukatzen denean kaleak garbitzen dituzte, zer gertatzen da orduan? Orduan reparto hasten dela. Claro, taberna horiek hornitu behar dira. Orduan, egunero edonor joan daiteke estafeta, San Nicolás, Navarreria, kale horietara, eta bestetara, baina ni horiek aipatzen ditut, ikusten duzu gertatzen den. Ezin gara ibili kalean. Badatorrera bat. Eta, en fin, desastre. Momentu enten dagoen bezala, jasan ezin da, ezin da hor bizi. Badakigu, aur kopurua jetxi dela, eguneko 30 edo ez dakiz zer, 5 urtetik berako aurrarik, ez, gero eta gutxiago, hor dagoen zekinkeria, eta egoerarekin, ze gurasok izan nahi dute aur bat hor ateratzeko. Portaletik ateratzen zara, norbaitek botakaritxua, bestean kaka, bestean pixa, baina hau zer da? Osea, nik pentsatzen dut, konturatzen dira pertsona hauek non gauden? Ez. Baina aurra arazoa da, taberna kopurua. Ez dago erremediorik, ez badaka taberna kopurua jaisten, eta udaletxeak ez baditu isunak jartzen, hori, terrazetan ez dakigu noraino iritsi behar den terrazak. Orain batean COVID-arekin iriki dituzte, batzuk itxi dituzte eta beste batzuk ez, baina ez dakigu nork zer. Orduan, udaletxeari eskatzen diogu mesedez serioski hartzeko egoera hau eta
legea betetzeko. Badute legea hontaz, baina ez dute betetzen, ez dute kasurik egiten. Eta iritsi da momentu bat, ezin garela benetan, hainbeste zaratarekin, ja gara sensibleak, beste bat, orain badator hau. Bueno, eta Gaztelu plazan, beste historia bat dugu. Aktibitate bat dagoenean megafonia jartzen dute. Larunbata goizean, probando, bai, goizeko 10:00. Eta horrelak ere badakigu, igual arratsaldeko 3 arte, megafonia hori entzuten ari da. Baina nola da posible hau? Orduan eskatzen dugu, megafoniarik ez bizi behar dugula horko biztanleak, gure eskubideak errespetatu behar direla. Eta gainera ja, badaudela beste leku batzuk, megafonia jarri behar bada, aktibitate bat aurrera emateko, gu ez gaude aktibitatearen kontra, baina beste leku bat aurkitu behar da, jendea molestatzen ez duen leku bat. Eta hor, haien lana da ez, udalaren lana da, ze leku izan daitezken egokiak edo egokiagoak, jendea molestatu gabe megafonia erabiltzeko. Adibidez. Banaketaren problema azaldu duzunean, burura etorri zait, uztailaren 5 edo 4 Twitterren viral egin zen argazki bat, eta argazki horretan estafeta kalea agertzen zen, bakarrik furgonetaz beteta, eta ezin zen hortik pasatzen zeuden pila furgoneta. Eta benetan arazo larria dugu hau. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, baina argi dago udalak negozioa lehenesten duela bizilagunen bizikalitatearen gainetik, ez? Bai, zalantzarik gabe momentu honetan bai. Eta hau gertatu zen, ireki ziren tabernak, ez dakit aldezarrean zenbat taberna dauden, esan dizuet hori ondoko kaleetakoa, bestean nik ez ditut datuak, baina harritutak edituko binateke denak, eta hori edonor, zentzudunaren edonork, ikusi beharko duke nola da posible hau onartzea udalak. Eta gainera, beste alde batik askotan, gure bileratan, aldezarreko bileratan eta esaten dugu, beste auzo batzutan ez dago bizirik. Zergatik ez dugu aktibitate batzuk auzoetara eramaten, hor tabernak ere bizitzeko aukera izango duteke, eta saturazio hau honekin moztu eta bilatu bideak. Eskerrik asko gurekin egon izanagatik, Pili. Benetan plazer bat izan da, eta hurrengoan Eguzki Irratiko Ines Marcilla elkarrizketatuko dugu. Eskerrik asko. Udalen, albistei dagokionez, Eguesibarreko udala astelehenean aurrentzako neguko hiri kanpamenturako aurreinskripzioari hasiera eman zitzaion, non jolas eta eskulan ezberdinak prestatu diren. Era berean, abenduaren 31an goizeko 10:00 izango den Eguesiaraneko San Silvestraren 21. ediziorako izen ematea zabalik dago. Iruñerriko albistei dagokionez, Iruñak voluntarioen nazioarteko eguna ospatuko du, iruñlariak voluntariotzaren udal zerbitzua abian jarrita. Herritarrei, elkartei, kolektiboei eta entitatei zuzenduta dago, baita udaleko alorretara eta enpresen gizarte erantzukizuna garatzeare ere. Etxaurin, abenduaren 10:00 ospatuko diren jai txikien egitaragoa aurkeztu dute. Bertan, afari autogestionatua, eskape ruma edota Jon Delgado DJ izango dira lekuko. Azkenik, Galarko zendarri dagokionez, Eguberrietako marrazki lehiaketa aurkeztu da. Eguberriak izango da gai nagusia, eta 2 kategoria daude, 7 urterainoko umeentzat eta 8 urtetik gorakoentzat, urren zurren. Lanak aurkezteko azken eguna abenduaren 17 izanen da, udaletxean. Den uztailan
Espainiako estatuan onartua izan zen ikus-entzunezko lege berria. Eta honetaz hitz egiteko gaurkoan Ines Marcilla gonbidatu dugu, Eguzkia Irratiko langilea eta laguna. Egunon, Ines, zer moduz? Bai, egunon, zer moduz, bai. Bueno, Bueno, hasteko galdetu nahi nizun, zer berrikuntza dakar lege honek? bai, bueno, hasiera batean izpi txiki bat itxura izango zuen horrek, bueno, geurera ekarrita behintzat badirudi, bueno, ezin gaitezkela horretaz gehiegi pio, batez ere, ikusita, eremu frekuentzia esaten dena, ez? Eta eremu irrati horretan, nola ez da gurea bezalako, bueno, eta irrati komunitarioentzako ez da espazio gune hori bermatzen. Batez bada itxapentsu eken zerbait, baina ez gaude horretan oso konforme, ez? Ikusten denez, eta historikoki ikusi denaren arabera, horrela izan delako. Estatuak badu espazio edo gune hori emateko aukera, baina berez ez du ematen, ez die irrati komunitari eskaintzen edo, eta hor dago gure ez da, konformez egoteko adierazpen hau. Esan bezala, aurrera pausoa dirudien arren, zuek hori horrela ez dela salatu duzue, eta galdetu nahiko nizun, zergatik bai Europan, bai mundu mailan irrati komunitarioek legeztatuta daude eta Espainian hori ez zen gertatzen. Bai, bueno, batez ere hori aipatzen dugu, ez? Egin genuen, deialdi horretan eta helarazi dugun egun hauetan pixka bat horren inguruan egiten ari garen adierazpenaren arabera, hori komentatzen genuen, ez? Beste toki batzuetan halaber horrela egiten dela, baina hemen Espainiar estatuan aukera hori badagoela, baina gero ez dela behar bezala egiten. Haien esku, gobernuaren esku geratzen dela, baina gero ez dute eskaintzen, ez dute ematen, eta horrela bintzat izan dugu orain arteko ibilbidea, horren izan gara, pixkat, hori izan da orain arte ikusi duguna, ezta? Beti berdin jokatu dutela, naiz eta aukera hori eman, baina gero ez dute beharrezkoa egiten, aukera behar bezala gauzatzeko. Beraz, ondorio ez daiteke Eguzki Irratiak oraindik diskriminazioa jasatzen duela? Noski baietz, eta horrela jakinarazi dugu, guretako, gurea bezalako irrati lebreak ez garenontzako, diskriminazioa suposatzen du, batez ere hori esan beharra dago, hori 40 urte beteko ditugula ja, orain abenduan, ez, 15ean, abenduaren 15ean, eta 40 urte egoera oraindik konpondu gabe, eta egin ditugu, adibidez, 2017an, Nafarroako gobernuak atera ez nolako, ez, deialdi bat, gure egoera hor egokitu nahi genuen, eta ez, baina hala ere, momentu horretan, handik gutxira, bertan bera geratu zen deialdi hori, eta jarraitzen dugu, gure egoera horretan irtenbiderik gabe, egoera legalizatu nahian, esate baterako, baina ezin, ez? Orduan, tarte horretan hor gabiltza eta diskriminazio hori jasaten ari gara, eta hori da batez ere egun hauetan aditzera eman nahi duguna, eta jakinazi nahi dizuegu, horrela jarraitzen duela Eguzki Irratiaren egoera, eta ea konponbide bat ematen diguten edo zer gertatzen den, ezta?
Aprobetxatuko dut, aste bat barru beteko duzuen 40 urte horiengatik zorionezkoa emateko. Eta galdetu nahi nizun ere, aipatu duzun deialdi 2017an egin zen deialdi horren desegitea, zergatik gertatu zen hori? Ez dakit, guk aukera guztiak aurkeztu genituen, paperak, momentu horretan pentsatzen genuen, geurea da, ez, aukera, eta begira zenbat urte, betetzen gutxi gura bera, hori, aurkeztu genituen paper guztiak, aukerak zeuden, eta hori ikusita, baina gero azkeneko momentuan, deialdia bertan bera gelditu zen, hor arrazoi ezberdinak egon ziren, tira birak, hor presioak, baten bat, kexak egon ziren, eta azkenean Nafarroako gobernuak atzera egin zuen deialdiarekin, eta hori, aukerari gabe, gelditu ginen momentu horretan berriro. Eta bai egia dela, momentu horretan pentsatzen genuela, venga, oraingoan bai lortuko dugu, baina beraz, etzen horrela izan, atzera egin zuelako, eta hori, beti esaten dugu, ez? Hor, konpromesu bat falta da, eta ez dago, konpromesu hori ez da hartzen, politikoki, ez inungo modurik, eta, hor jarraitzen dugu, ez jakinean, hor, ez dakitez, eremu ilegal batean, alegal batean esango genukegu beti, ez da, ez baita, gure jarduera jakina da, esan dugun bezala, hainbeste urtetan, eta baina hor jarraitzen dugu, ezin aurrera egin, legaltasun horri edo behintzet eusteko, ez zaigu aukerarik ematen, orduan, eta konpromisu falta ikusten dugu horrez, baita ere, nori dagokion, hor dei bat egiten diegu ere, hemen aukera bat, eskatzen ari garen horretzako, aukera bat ematen diguten, ez da? Oraingoan, behintzat lege honi, ez garela gehiegi fio, baina, aukera hor mailaren gainean baldin badaude, ea betitzen duten. Horren inguruan galdetu nahi nizun. Zein da arazonik irtenbidea bilatzeko aukera eta zer egingo du Eguzki Irratiak? Aurrekoan bezala, behin zirrikito bat egon da, berriz orkestuko dugu, ez? Orkestuko gara, lizentzia hori eskuratzen dugun. Orduan, irtenbidea, ea, Nafarroko gobernuak edo ezakit, deialdiren bat ateratzen denean, hor preste egongo gara, eta hor paperak eta, egin berrekoak egingo ditugu, hori bai, gure baldintzak murriztu gabe, ez nahi dut, gaur egun emititzen ari garen baldintzekin, baldintza berdinekin. Ez dugu gainera, bain arte jasandako diskriminazioa dela eta gainera berriz egokitu beharko garen baldintza murritzagoetan emititzeko edo emateko, ez? Orduan, bai alde horretatik guk eskatuko genukena da, gaur egun ari garen baldintza berdinekin emititzea, ez da? Eta bestela, zerbait, deialdi hori ematen bada, edo egiten, hor, aurkeztuko gara, zer gertatzen den. Nire partetik hau izan da guztia, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun. Ez, batez ere hori, orain, lehen aipatu zen bezala, orain laizter badugu 40. urte hurrena, hori irrati maratoi bat ospatuko dugu, batez ere, izango da, abenduaren 16-tik 17-ra, zuzenean, hortara ere, deitzeko aprobetxatuko dut, ez, eta ea, jendeak entzuten duen, programazio berezia egiten dugun, eta ospatzeko
momentua da ere, ez da, 40 urte hauek ez dira inolaz ere, hori ez da gauza makala. Orduan, bueno, hori ere, aipatu nahi nizuen. Eta eskerrak zuei, elkarrizketarengatik. Hori da, eskerrik asko gurekin egon izanagatik, segi borrokan eta esan bezala, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, Vale, arte ba. Eskerrik asko bertan egon izanagatik. Hau, izan da guztia. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.